Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur otsailak 12 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Martin Zirizarekin egongo gara. Sortzen elkartetik datorrena. Sortzen elkarteak sos arrazakeria eta D-ereduko hainbat eskolekin batera, denon eskola guztiendako euskara izeneko kanpaina abiatu dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Ines Castillejarekin egongo gara, Nafar Ateneotik datorrena. Nafar Ateneoak Iruñeko udalarekin elkarlanean bi proiekzio egingo ditu gaur Kondestablen arratsaldeko 7:00 eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1934ko otsailaren 12an, Austriako guda zibila gisa ere ezagutzen den sozialisten eta fasisten arteko borrokak hasi ziren. Militante ezkertiarrek jasaten zuten etengabeko jazarpenak medio, Austriako militante sozialista eta komunistak gobernu fasistaren aurka matxinatu ziren Linz hirian, gatazka herrialde osora zabalduz. Gobernuak Heimwehr erakunde paramilitar fasista baliatuz langile auzoak bombardatu zituen eta milaka atxilotu, torturatu, exekutatu eta erbesteratu eragin. Urte batzuk geroago, 1956ko otsailaren 12an, Isaac Woodard bigarren mundu gerrako beterano afroamerikarra jipoitu eta itsu utzi zuten Hego Karolinako poliziak, AEB-tan. Gerran eragindako zerbitzuak eskertzeko ekitaldian ohorekin kondekoratu zuten egunean, oraindik uniformearekin zela egin zion eraso poliziak. Linwood Schul polizia burua ez zuten errudun jo, hizkera arrazistaz eta mehatxuz beteriko epaiketan. Gertaerak eskubide zibilen aldeko mugimendua auspotu zuen. Egun berean baina 1969an munduko klimaren konferentzia bildu zen lehen aldiz, Genevan. Munduko meteorologia erakundeak antolatu zuen, klima aldaketa eta beroketa globala ardatz hartuta. Hilaren 23 bitartean munduko disiplina anitzetako zientzialariek hartu zuten parte bertan, 4 lantaldeetan banatuta. Informazio klimatikoaren azterketa, klima gaien identifikazioa, inpaktu ikerketa integratuak eta klimaren aldakuntzen ikerketa. Bertatik hainbat erakunde eta programa eratorri ziren, hala nola ANB-ren klima aldaketari buruzko gobernuarteko adituen taldea. Eta bukatzeko 2005ko otsailaren 12an, 160 nortasun agiri frantziar eta espainiar entregatu zituzten Bruselan. Autodeterminazioaren biltzarrak eta desobedientzialariak taldeen ekimena izan zen. Euskal naziotasuna aldarrikatu nahi izan zuten ekintza horren bidez, eta Europako 23 talde abertzale eta erregionalista biltzen dituen Europako Aliantza Libreko presidente Nelly Maesekin eta Berdeetako Bart Staes eurodiputatuekin bildu ziren.
eskubide zapalketa salatzeko egiten zuten ekintza baketsu horren ondorio penalak onartzen zituztela esan zuten. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7etan ikus-entzunezko lanen zikloa 2025 egingo dute Iratxe Fresneda eta Mikele Landarekin. Sarrera librea lekua bete arte. Zuzendariek solasaldi bat izango dute 2 proiekzioen ondoren. Antolatzailea Nafar Ateneoa da. Ostegunean, alde batetik, Iruñeko historia bertsotan bertso saioa egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan. Bertso saioa historikoa antolatu dute aurtengo bertsoaroan. Joseba Asiron Iruñeko alkate eta historialariak parte hartuko du saioan. Ainhoa Larretxeak jarriko dizkie gaiak eta saioa Alkaiza eta Sustraikolina izango dira bertsotan. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Beste alde batetik, Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Gurpilak liburua izango du aztergai. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Estizen Artolaren Gurpilak izango du mintzagai. Arratsaldeko 7:00 elkartean. Ostiralean, Zuzi Iratxegia Euskal Emakume idazleak eta literatura klasikoa liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Aspalditik kontatu izan dizkiogu elkarri kontuak, eta aspalditik kontatu izan dugu elkarrekin. Lehen kantari eta kontalarien artean emakumeak zeuden, beti egon izan dira emakume idazleak. Orduan, zergatik ez zaigu ia haien berririk heldu? Euskal Emakume idazleak eta literatura klasikoa liburua idatzi du Amaia Alvarez Uriak eta Inma Erreak aurkeztu du. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Larunbatean, sentsazioak magia ikuskizuna egongo da Atarrabiako kulturetxean. Odei Magoak sentsazioak izeneko magia ikuskizuna eskainiko die 4 urtetik gorako txikiei. Arratsaldeko 6:00 Atarrabiako kulturetxean. Igandean, dantza ikuskizuna egongo da Baluarten, Maskaroa izenekoa. Proiektu hau Berritzako dantzarien eta Eneko Gil dantzari eta koreografoaren arteko topaketa bat da. 2 unibertso koreografikoen eta dantzariekiko 2 begiraden arteko elkargune bat. Dantzarik tradizionalena eta ikuspegi garaikideago baten arteko jolasa. Arratsaldeko 7:30 izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroan ikerketa zientifikoan diharduten emakumeak 1452 dira, maximo historikoa. Iaz 2248 zeuden disiplina zientifiko ezberdinetan matrikulatuta. Nafarroako Unibertsitate Publikoak omenaldia egin die Foru Komunitateko 14 ikertzaileri. Argazki nagusian, musika terapia pediatria onkologikoan. Barainaingo Luis Morondo musika eskolako saxofoi laukoteak bihotzedun musika programari hasiera eman zion atzo, eta hilean behin zuzeneko doinuez beteko du Nafarroko Unibertsitate Ospitaleko pediatria onkologikoa. Hori koloreko berrietan, alde batetik Ana Maestro Juanek zuzenduko du Maxen Gala. Beste alde batetik 12 obra Nafarroako museorako. Jarraian, Nosotros filmak maitasun erromantikoa desmuntatzen du. Goiko berrietan, batetik Foru Gobernuak egur industriari emandako laguntzak. Bestetik Nano Automotive itxi eta 120 pertsona lanik gabe utzi ditu. Gainera, PSOEren arteko liskarra eta gutxieneko soldataren zergapetzea. Eskuineko berrietan, alde batetik Nafarroak 1004 enpresa berri izango ditu 2024an, 75 desegiterekin. Beste alde batetik, UPNek Iruñan iraugi zituen 400.000 maskarak. Jarraian, Rubialesek onartu du hanka sartu zuela Jenni Hermosorekin, baina ez du deliturik ikusten.
Amaitzeko SOS Nafarroa 112 zerbitzuak egunean 1785 dei jaso zituen iaz batez beste. Diario de Navarraren titular nagusian gutxieneko soldataren PFS-ak arrakala berri bat ireki du PSOEren eta gobernu batuaren artean. Nafarroak jada PFS eta atxikitzen zien LGS kobratzen dutenei eta orain gehiago atxikiko ditu. LGSa hilean 1.184 eurora igotzeak 22.000 nafar ingururi egingo die mesede. Argazki nagusian, nano automobileko plantillaren kontzentrazioa Tuterako fabrikaren atarian. Nano Tuterako itxierak krisi industriala larriagotu du. SKF-erako erroldamendu uztaien instalazioak 120 langile ditu. Beheko berrian, ERTE geokalin minamuga geldiarazteagatik. Eskuineko berrian, Border Leienek Trumpen mugazergen aurkako errepresaliak agindu ditu. Goiko berrietan, batetik 400.000 maskara suntzitzea. Bestetik, 12 obra berri Nafarroako museorako. Bukatzeko Sabino Budimir eta ziurtasunik gabeko errekorra. Gararen titular nagusian, Pradaleseko gobernuak industriarako laguntzak murriztu ditu. Mikel Jauregi sailburuak iragarri du sektore horretarako 500 milioi mobilizatuko dituztela. 2023an eta 2024an 600 milioi izan zirenean. Argazki nagusian Gazako sarraskiaren une bat dugu. Larun batean bahituak ekartzen ez badituzte gerra itzuliko da. Segurtasun gabinetea 4 orduz bildu ostean Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak hitza hartu zion Donald Trumpi eta Gazako zerrendako su-etenari epea jarri zion. Hamasek larun bat eguerdian bahituak itzultzen ez baditu gerrara itzuliko da. Eta Estatu Batuetako agintaritzapean egingo du etxe zuriko maizterraren hitzetan. Erdiko berrian Tuterako nano automotibek bere itxiera iragarri du. Eskuineko berrietan alde batetik EAEk ez ditu alokairuen prezioak mugatzeko datuak bidale. Beste alde batetik ia ireki etiko eta inklusibo baten aldeko nazioarteko itun zabala. Jarraian, Europar Batasunak 3,7 milioi tona altzairu esportazio galditzake. Azkenik, Amerika elkartea aurkeztu dute, aretoa alde bakarretik ixtearen aurka. Berriaren titular nagusian, pai de ereduan ingeles orduak euskararen kalteetan gehituko dira, euskalgintzaren arabera. Nafarroko gobernuaren foru arau baten arabera, euskarazko lerroko eskola batzuek astean ordubete gehiago eman beharko dute ingelesez. Argazki nagusian, 3 auzipetuak eta haiek babestera joandako herritarrak atzo Baionan. Titularrean, interes orokorraren defentsan. Marieneko proiektuaren aurkako protesten harira auzipetuetakoen alde elkartu dira Baionan. Auzibidea gibelatu egin dute. Goiko berrian Leire Esnaldugu, kirolari polifazetikoa. Beheko berrietan alde batetik Tuterako nano automotive lantegia itxi egingo dute eta 120 langile kaleratuko dituzte. Beste alde batetik Kongoko Errepublika Demokratikoko egoera larriaz ohartarazi dute giza laguntzarako langileek. Azpian Donostiako udalak Loiolako kuarteleko lurrean eraikitzeko modua izango du. Ondoren, Asier Serrano idazlea eta musikariaren hitzak ditugu. Nostalgia ederra izan daiteke, baina badu zerbait tranpatia, eta ondo kudeatzen jakin behar da. Amaitzeko, Hamasek gabtibuak larun baterako askatu ezean, Israelek gerrari ekingo dio berriz Gazan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, ingeleseko klase gehiago euskararen kaltean, pai programa duten ereduko ikastetxeetan. Hezkuntza departamentua atzerriko hezkuntzen irakaskuntza orduak handitzera behartzen ari dela salatu du kontseiluak. Eskuineko berrietan, goikoan Raimundo Elkanastero taldeko Julen Arbizuren hitzetan, kantu batengatik halako txalaparta sortzea guztiz surrealista da. Raimundo Elkanastero taldeko 5 kide epaituko dituzte Lizarrako alkatearen jarrera salatzeko abesti bat egiteagatik.
Behekoan, Lab sindikatuko Leire Arzuagaren hitzetan, etxeko langile asko modu irregularrean ari dira, ezinbesteko lana egiten dute. Ezinezkoa da jakitea Nafarroan zenbat emakumeek egiten dituzten etxeko lanak. Asko modu irregularrean ari dira eta datuen dantzak izaten dela ohartarazi du Lab sindikatuak. Lan baldintza duinak izan ditzaten Nafarroako lehen lan hitzarmena negoziatu nahian dabiltza. Kalera aterako dira gaur protesta egiteko 5:00 Iruñeko udaletxe plazara. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Martin Zirizarekin gaude, Sortzen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi? Bueno, sortzenetik kanpaina bat abiatu duzu, ezta? Denon eskola guztiendako euskara izenarekin. Eta bueno, zertan datza kanpaina hau kontatu iguzu pixka bat? Proiektu hau sortzen, sos arrazakeria eta Iruñerriko eskola ezberdinetatik abiatu dugu. Gehien batean uste dugulako gaur egun Iruñerrian aurkitzen dugun eredu soziologikoa ez datorrela bat ereduko eskolako soziologiarekin. Ikusten dugu Iruñan aurkitzen dugula dibertsitate jatorri ezberdineko dibertsitatea eta aldiz eredutako eskolan ez dugu hori topatzen. Orduan horretan lan egin behar dugu gure eskola eredua gero eta dibertsoagoa izan dadin. Eta helburu zehatzak markatu dituzue kanpaina honetan? Bai, batzuk epe ertainean bete daitezke, beste batzuk epe luzean, baina gehien bat landu nahi duguna da alde batetik deredutako hezkuntza komunitatea kontzientzatzea gaur egun aurkitzen dugun egoerataz, eta beste aldetik dereduen parte ez diren jatorri migranteko pertsonak erakartzea deredura. Eta kanpainan parte hartzen dut zuenon papera, zein da bakoitzaren papera? Esan dizudan bezala, honetan sos arrazakeria dago, bere jarduna gehien batean arrazakeriaren kontrako jarduna dela, Iruñerrian, kasu honetan. Eta gero, hezkuntzaren parte diren eskola ezberdinak parte hartzen dute, gaur egun Sanduzelai eta San Francisco dira proiektuan bete-betean sartu dauden eskolak, nahiz eta beste batzuk baita ere parte hartzen duten, eta azken hauek landuko dute eskoletan bertan unitate didaktikoen bidez eta guzti hezkuntzan bertan kontzientziazio hau eta hezkuntza komunitatean kontzientziazio hau, eta beste aldetik baita ere, sos arrazakeriaren bitartez eta gure bitartez ere, eskolatik kanpo saiatuko gara gure ideia hauek plazaratzen. Eta arazo hau azkenaldiko arazo bat da, edo atzetik datorren zerbait da? Guk nabaritzen dugu hau, ni deredu publikoan ikasi dut, eta arazo hau nik esango duke, ni behintzat jaio nintzenetik existitzen dela, eta lehenago baita ere, azken finean hezkuntza zerbitzuetatik jatorri migrantea daukaten pertsonei gehien bat biriatzen zaielako A eta G eredutara, dereduan esaten zaielako zailtasun gehiago edukiko dutela eta ez daukatela hainbeste etorkizunik A edo G ereduetan konparatuz. Eta egoerak bilakaeraren bat izan du edo berdin mantentzen da? Nik uste dut berdin eta agian gero eta okerrako migrazio fluxuak gero eta handiagoa direlako nazioartean eta Iruñerriko testuingurua ez dago hortikat. Eta nabaritzen dugu, nahiz eta migrazio portzentaiak handiagoak izan, dereduan matrikulazioa ez dela Iruñerrian bezain beste igotzen. Eta nola definitzen da eskola segregazioa? Eskola segregazioa gehien bat guk ulertzen dugu, adibidez, Nafarroan aurkitzen dugun itundu eta publikoaren artean segregazio bat ematen dela, eta segregazioa islatzen da, lehen esan dizudan bezala, aztertuta Iruñerrian dago soziologia, eta gero bi kasu zehatz hauetan dagoen soziologia. Hauen artean ezberdintasun baten abaritzen badugu
adibidez jatorri migrantearen inguruan hau dela lantzen duguna, edo generalen inguruan ez dela kasua, baina baita ere segregazio eredu bat izan daiteke, hor guk esan dezakegu segregazio bat existitzen dela. Eta bi hauen barruan, publikoan bertan baita ere segregazio bat existitzen da hizkuntzaren inguruan. Publikora bai joaten delako jatorri migranteko pertsonak, gehien bat, de hecho, itunduarekin alderatuz, baina publikoan euskeraz eta gazteleraz daukagun ereduaz geroztik, horretan segregazio bat existitzen da. Eta eskola segregazio honen faktoreak edo zergatiak zeintzuk dira? Zer dago honen azpitik? Bai, gehien bat guk uste dugu hezkuntza departamentuak eta udaletxeak berak egiten duen kanpaina faltagatik. Eredu publikoa, hezkuntza publikoa da, eta hau den heinean nik uste dut guk uste dugu kanpaina gehiago egin beharko litzatekeela jendea animatu dadin honen parte izatera, baina gaur egun ez da hori kasua, eta lehen esan dizudan bezala jatorri migranteko pertsona hauek gehien bat bideratzen dira eredu publikoa ez den beste hezkuntza eredu batzuetara. Eta aipatu duzue hezkuntza sistemak desparekotasuna indartzen duela, zergatik esaten duzue hau? Guk hori esaten dugu jaiotzen denetik edo hezkuntzara haur bat sartzen denetik eredu batera bideratzen baduzu, naiz eta ez izan eguneko egunean bere gurasoen nahi hori, baizik eta hezkuntza sistemak edo udalak bultzatuta, horrek txikitatik determinatzen duelako pertsona baten etorkizuna euskal mundutik kanpo sentituz eta euskara eta pertsona hauen artean pareta bat altxatuz. Gero etorkizunean bai badaudela tresnak horren parte berri sentiarazteko edo hurbiltasun bat egoteko bai eredu eta jatorri migranten arteko pertsonen artean gero AEK edo hizkuntza eskolak egon daitezke, programak egon daitezke klasetatik kanpo zeinetan hauek parte hartu dezaketen, baina neurri batean bai determinatzen duela hasieratik eredu ezberdin edo eredu segregazio honek. Eta nola izan beharko luke hezkuntza sistemak berdinzaleagoa izateko? Guk uste dugu hezkuntza sistema bat berdinzaleagoa izateko hezkuntza sistema bakarrean sinesten dugu, zeinetan euskerak bai presentzia handia izan behar duen, honetan murgiltze sistema benetako bat egoteko, gero gazteleraz ikasteko pila bat tresna eta baliabide daude, gehien batean guri inguratzen gaituen mundua gaztelerara bultzaten gaituelako. Beraz, guk uste dugu hezkuntza sisteman euskera bere biziko garrantzia daukala, hori delako naiz eta gurasoek ez jakin, seme-alabek honen parte izateko. Eta Nafarroako gobernuak ze erantzunkizun dauka honen aurrean? Bere bizikoa, haie direlako neurri guzti hauek aurrera eraman behar dituzten figura edo estamentua, guk bidean egin dezakeguna da hau horrela izan dadin sustatu, pixka bat bultzatu, presioa sartu, eta bidean proiektu hauen bitartez errealitatea aldatzen saiatu, baina ez bada estamentu publikoetatik hau benetan sustatzen eta ez badago konbizio benetako bat, naiz eta guk lanean jarraitu, ez badiraleak aldatzen, ez bada euskararen murgiltze sistema orokortzen hezkuntza sisteman zehar, zaila da benetan buelta ematea errealitate honi. Eta orain daukaten jarrera zein da? Orain arte izan duten jarrera, ez da nahikoa izan, ikusten dugulako segregazio bat existitzen dela hezkuntza sisteman, eta gu ahaleginak egiten ari gara, hau aldatu dadin, baina orain arte hezkuntza sistemak ez du inpultso nahikorik egin eredu publikoa sustatzeko, eta batez ere kanpaina hauek jatorri euskalduna daukagun pertsonarendako hurbil sentitu dezakegula, baina
modu horretan ez dute bezain beste hurbil sentitzen jatorri migranteko pertsonek, ez direlako haiengana iristen eta zuzenean beste hezkuntza eredu batzutara bidatzen dituztelako. Eta orain azken aldian hezkuntza sistema publikoak jasaten ari den egoera edo arazoa nola eragiten dio gai honi? Aipatu dizut, jatorri migranteko pertsonak orain arte beste eredu batzuetara bidatzen dira, honek gure ustez eta hola islatzen da kaleetan eta eskoletan getifikazio prozesu bat ahalbidetzen du, eta modu honetan segregazioa ezagutzen ez dugun esparru batzuetara iritsi daiteke erabat bananduz Iruñerriko egoera, eta modu honetan eredu publikoa errealitatetik gero eta urrunago egon daiteke, gero eta txokoratuago, eta azkenan bukatuko dugu gu baitere geto bat bihurtzen. Eta Nafarroako gizartea orokorrean kontzientea dela uste duzu arazo honetaz? Nik uste dut, baietz badagoela ez da nahikoa, baina jendea eredu publikoaren parte bada sentitzen du zein den egoera. Badaki jatorri migranteko pertsonak ehuneko murritz bat osatzen duela eredu publikoan. Badago jende asko agian guk kritika egiten dugu baita ere ereduen parte diren pertsonei bai. Uste dugulako jende asko igual eroso sentitu daitekeela errealitate honekin. Eta baita ere badago jendea uste dugu, eredura bidatzen dituela haien seme-alabak agian, jatorri migranteko edo beste eredutan ez dagoelako bere soziologia egokia edo beraiek nahiko luketena. Baina horregatik gu baita ere kontzientatu behar dugu pertsona hauek, eredu publikoko pertsonak, guk ez dugulako sinesten euskal mundu honetan, guk euskal mundu diverso batean, anitz batean sinesten dugu, eta kontzientatu behar dugu bai ereduko hezkuntza komunitatea, bai eredu publikoaren parte ez diren pertsona hauek hurbiltzen saiatu behar gara ere. Eta gizarte moduan zer egin dezakegu egoera honi buelta emateko? Nik uste dut lehenik eta behin honen jabe izan behar gara, errealitate honen jabe, eta gero saiatu behar gara hezkuntza komunitatean, eskola ezberdinetan pixka bat mugiarazten hau, proiektuak abiaraziz jende hau hurbiltzeko eredu publikora, bestela denontzat kalte egingo duelako. Eta hori argi izan behar dugu, euskaraz bada zerbait diversoa bilakatzen, txokoratuagoa egongo da, eta gero eta errealitatetik urrunago. Eta orain eskolen arteko sare bat sortuko duzu, ezta? Eta zer da hau azaldu duzu pixka bat? Bai, gure asmoa da, sosarrazakeria eta sortzenetik gain, eskola ezberdinak animatzea proiektu hontara. Oraingoz San Francisco eta Sandu Zelaiek parte hartzen dute honetan, baina gero eta eskola gehiago izaten bagara proiektu honen parte, gero eta eragin gehiago egin dezakegu gizartean. Beraz, animatzen ditugu eskola guztiak honen parte izatera. Eta zeintzuk dira honen helburu nagusiak? Helburu nagusiak bitan banatzen dira, alde batetik eskolek protokoloak izan behar dituzte arrazakeri jarrerak jasaten badira eskolan, gero baita ere unitate didaktikoak edo jarduera bilduma bat sortu behar da kurrikulumetik aparte landu ahal izateko, kurrikularen gaiak landuz, baina modu berean haien gaitegian agertzen ez den beste eduki batzuk landuz. Baudelako ikasgai asko lantzen direnak, kontuan hartu gabe agian Europatik kanpo gertatzen dena edo minorien historia orokorrean. Eta gero ikasgelatik kanpo baitere lanketa bat egin behar da auzoetan presente egon behar gara,
gure hezkuntza eredua erakargarria bilakatu behar dugu jendearentzat, gero eta jende gehiago parte hartu dezan. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua ahalik eta eskola gehien bertan parte hartzea? Gero eta eskola gehiago parte hartzen badute, gero eta eragin gehiago izango duelako gizartean, hori argi dago. Orain arte ikusi dugu, esan du Zelai eta San Frantziskon presente egon garela, ez darritzekoa ere jatorri imigranteko ehunekoak ez direlako beste eskola batzuetan bezain baxuak. Beraz, eskola hauetan eragin asko izan dezake proiektu honek, baina beste moduren badaude beste eskola asko parte hartu dezaketenak, pixkat eskola hauek dauden auzoetan eragina izan ahal izateko. Eta momentuz zer nolako harrera izan du beste eskoletan, edo zuzu erantzunik jaso? Bai, badaude eskolak parte hartu dutenak. Gero, baita ere konstiente gara, eskoletan lan karga desenta dagoela egunerokotasunean eta proiektu bat gehiago izatea bere egutegian ez dela erraza, baina denon konpromezua behar dugu gizartea aldatzeko, eta orain arte izan dugu pasaden astean lehenengo ekitaldi publikoa, larun batean, eta nik uste dut honetan parte hartu zuten pertsonak eta eskolak kontziente izan zirela, arrakasta izan dezakelela lan egiten badugu. Osea, egun osoko festa prestatu zenuten honi hasiera emateko, ezta? Hoi da. Alde Zaharrean prestatu genuen, beste eragile askorekin elkarlanean, Alde Zahar elkarteak jolastailara prestatu zituen, gero Aritu elkarlaguntza sareak baitere bazkaria prestatu zuen, jatorri ezberdineko bazkaria hurbilduz bertako han egon ziren pertsonei, gero brass bandak egon ziren, Kimbombo eta Broken Brothers, eta Baobab eta Teatro Dixer baitere emanaldi bat eman zuten. Beraz, oso egun polita izan zen hori, proiektua behingoz abiatzeko. Eta harrera zer moduz? Oso hona izan zen. Eguraldi hona egin zuen eta jendea animatu zen, guk nahi genuen helburua gutxi gora bera lortu zen, jatorri ezberdineko pertsonak bildu ziren, dereduan ikasten duten seme-alabak baitere, baina argi dago, hau ez dela gu nahi duguna, guk askoz gehiago behar dugu sentitzeko, benetan zeozer aldatzen ari garela sentitzeko. Eta zer da kanpaina honetaz eta sare honetaz espero duzuena? Guk espero dugu gutxinaka dereduaren soziologia aldatzea, deredu gero eta diverso bat izatea, deredu publikora jatorri ezberdineko pertsonak animatzea, euskara kaletan gehiago entzutea, eta euskara orokorrean gizartean presente egotea eta ez txokoratuta. Martin, bukatzeko, ezagik zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Bai, ikasturte honetan ekitaldi gehiago, hitzaldi gehiago antolatuko ditugula, beraz adi egotea, eta mila esker elkarrizketarengatik. Zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta onera hurbiltzeagatik. Eta ondo segi. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, euri gehien goizean egingo du. Egunaren lehen partean fronte batek lurraldea zeharkatuko du mendebaldetik ekialdera, eta haizea mendebal ipar mendebaldetik finkatuko da. Zerua estalita egongo da eta euria egingo du denean. Ez da baztertzen kostaldetik gertu zaparrada mardulak bota ditzakeenik. Arratsaldean oraindik ere zaparradak egin ditzake, batez ere ipar partean, baina modu tartekatuagoan. Hodeitza saletuz joango da. Fronte hotza igaro ondoren temperatura jaitsi egingo da eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Ostegunean temperatura zertxobait igaroko da eta euria egin dezake batez ere ipar partean. Goizaldean hodeitza saretu samar egongo da eta egunsentia hotza izango da, batez ere barnealdean.
Goizean hodeiak ugaritu egingo dira eta arratsaldean zerua estalita geratuko da. Hodeitza horren eraginez, ipar partean bereziki euria egin dezake probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren partean. Goizean hego-ekialdekoa nagusituko da eta arratsaldean iparraldekoa. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Ines Kastiellarekin gaude, Nafar Ateneotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Bai, egunon. Ongi eta zuek. Oso ongi baita ere. Bueno, egungo programazioaren baita, Nafar Ateneoak Iruñeko udalarekin elkarlanean gaurko bi proiekzio egingo ditu, ezta? Bai. Eta horrekin sartu baino lehen, igual komentatuko dugu igual Nafar Ateneoaren inguruan, kontatu iguzu pixkat zer den. Bai, Nafar Ateneoa irabazi asmorik gabeko kultura elkarte bat da, kultura arte eta zientzien inguruan jarduerak sustatzen diren eta antolatzen diren Iruñean eta baita Nafarroan ere. Bai gazteleraz eta baita euskeraz ere. Eta zergatik sortu zen? Ze behar ikusi zen dituzten? Bai, lehenbiziko Nafar Ateneoa sortu zen posgarra aurretik ginean, beratzen da 32. urtean. Eta 36a, gerrarekin eta ezin izatuten segitu. Eta 1995 urtean, pertsona kultura munduan eta kezka kulturalak eta zeuzkaten pertsona batzuk, haien artean adibidez Jose Maria Satrustik eta Jimeno Murillo eta beste batzuk, pensatu zuten interesgarria zela, garai batean izan zena Ateneo hori berriz ere berreskuratzea eta Ateneo bat martxan jartzea. Jarduera kulturalak sustatzeko asmoarekin. Orduan hori 40 urte egingo ditu aurten, eta 40 urte hauetan, kulturaren inguruan, kezkak edo gauzak antolatu nahi zituzten pertsonak urbildu dira, Ateneora, batzuk kide bezala, beste batzuk juntan pixkate zuzendaritza gai horiek ardura hori hartzeko, eta kultura arlo guztietako jarduerak antolatu izan dira, musika, artea, literatura euskeraz eta gazteleraz, zinemagintza, gazteleraz eta euskeraz zerbait ere bai, zientzia alorra ere badago, eta zientzia gehien bat gazteleraz esan da, horten ere ari gara zerbait euskeraz egiten, beraz, horrelako jarduera beti ere divulgazio asmoarekin, edo kultura zabaltzeko asmoarekin, kultura gizartera hurbiltzeko asmoarekin. Beraz, helburuak ez dira hainbeste aldatu ez, urteetan zehar? Ez, helburuak beti berdinak izan dira. Berez, estatuto batzuk badauzkagu eta estatuto horiek dira, bera garaia sortu zirenak, legeak eskatzen dituen aldaketa txoren bat edo bestekin bat izan dugu, baino estatutoak berdin diraute 32 urteetan sortu ziren haietatik, ez dira asko aldatu. Eta beste aspektu batzuetan bilakaera izan du Nafar Ateneoak? Esango nuke, garaietara moldatu egin da, ez? Gari bat interesuzkoak ziren gaiak, agian orain ja ez dira hain interesgarriak eta beste gai batzuk lortzen dira, baina esango nuke, asmoak berdina jarretzen duela eta Ateneoaren funtzionamendua ere ezberdina dela. Eta zuk pertsonalki zergatik bukatu zu Nafar Ateneoko parte izatera? Ni
Ateneora hurbildu nintzen, euskararen inguruan, zegoelako euskara bokalia bat, eta, parte hartzeko, eta garai hartan, bokal zebien Josu Jimenez Maia, eta uste dut xalore ezagutzen duzuela, 3 urteko epea aukatzen zitzaion, ez dut esan, baina, bokalak 3 urteko legialdia, esango nuke daukatela, eta beste 3 urte luzatzeko aukerarekin. Orduan, Josuri 3 urteko epe hori bukatu zitzaion, ez zuen segitu nahi, eta, nik hartu nuen bere lekua. Eta hori, Ateneora bildu nintzenean izan zen euskararen eta euskal kulturaren inguruko jarduerak eta ezagutzeko, eta posible balitz ere laguntzeko. Eta zein da zure papera bertan? Zer egiten duzu edo zein da zure funtzioa? Ni naiz, orain ni naiz euskara eta euskal kultura saileko bokala, eleduna, eta bi eleduntza zera euskara eta euskal kultura, eta baita zientzia saila ere. Orduan, egiten dudana da, euskal kulturaren inguruan, jarduerak sustatu, ez bakarrik euskara hizkuntza, baizik eta beste alar batzuetan ere, esan historia, zinemagintzan ere induzio zer, literatura eta poesia talde bat ere badaukagu, hori, alorrez da nindetan. Eta zientzia horrean, zientzia divulgazioaren inguruko jarduerak antolatu. Adimen artifizialaren inguruko saio batzuk izan nituen, berriztagarrien inguruko saio bat ere izan nuen, jasangarritasunaren inguruan ere beste saio bat izan nuen gainen euskeraz, atzo justuki otsailak 11 egunarekin ingenieria genetikoaren inguruan topaketa bat ere, solasaldi bat ere antolatu genuen, horrelako jarduerak antolatzearen eta horrela ateratzearen. Eta normalean, ze erronkekin aurkitzen zarete? Erronkoak izaten dira azkenean iruditzen zait eta azkenaldian bereziki jakitea o asmatzea o zeitzera bili batez ere Iruña eta Nafarroako gizarteari zer den interesatzen zaiona, ez? Daudea jarduera batzuk, jende asko hurbiltzen dena eta beste batzuk ezain beste, ez? Orduan, asmatzea pixka bat gaur egungo gizartea oso anitza da, leku askotako eta pentsaera askotako jendea dago, eta, hori, asmatzea o jakitea zer den jendeari interesatuko zaiuna, ez da erresa, ez? Agian, ez dakite duela urte batzuk erresagoa zen, baina gaur egun, batzuta, bilta batzuk eman martzaizkio buruari jakiteko zuk atoratu nahi duzun horrek arrakasta izango duen edo ez. Baina urtean pozik gaude, azken aldi honetan, jende anitzari da hurbiltzen, antolatzen ditugu jardueretara. Hondik pozgarria da. Azkenean, hainbeste aukerekin, ez, zaila da igual horrelakoa topatzea. Eta baina normalean zaudete, pozik zaudete harrerarekin? Orokorrean, antolatzen ditugu jardueretara edo ekitaldietara jende hurbiltzen da, Eta interesera ikusten hurbiltzen da gero galdetzera, eta Eta neguko programazio honetarako zer prestatu zuen Nafar Ateneotik? Neguko programazioa daukagu, batetik daukagu Ateneok antolatzen duena, eta gero bestetik daukagu udalarekin hilabetero jarduera bat antolatzearen hitzarmen antzeko
hitzarmen bat. Orduan, gukari dagokionez, ari gara, adibidez, hilabeteko honetan, Euskara eta euskalkien inguruko saio batzuk antolatzen, adibidez, urtarrilean izan genuen kondestablen emanaldi bat, txarreranazko euskeran filmatutako, errodatutako filme batekin. Zuzendaria etorri zen, filma ikusi genuen, eta ondoren zuzendariarekin ere solasaldi bat izan genuen. Gero, udalarekin ere, haurek opatzen da pixkatu da, udalarekin daukagun hitzarmen horretan, neguko urte hasierako lehenbiziko hiruria beteak eskintzen dizkiogu euskaraz egindako ikus-entzunezkoei, eta aldela Nafarroan egindakoei edo Nafarrek parte hartzen duten ikus-entzunezkoiek proiektatzen saiatzen gara. Pixkat ildo horretatik eta Nafarroako euskalkiei leku hori ikusgarritasun horien bateko asmo horrekin lehenbiziko filme ikusentzunezko izan zen txarrean zen iaz egin zuten haupenanik zera filmea proiektatzearena. Hilabete honetan edukiko dugu baita Nafarrateneoan Josune Aznarez, erronkariko Pirineotako euskalkiak landu izan dituena, eta pixkata azaltzeko nolakoak diren euskalki horiek, ez? Eta gustatuko litzaiguke, datozen hilabeteetan ere, Nafarroako euskalki edo Nafarroan hitz egin izan den edo oraindik ere hitz egiten den euskararen inguruan hitzaldi edo jardueraren bat gehiago antolatu izatea. Eta gaur konkretuki kondestableen bi proiekzio antolatu dituzue, errotatiba alde batetik eta besteak noizko basoa film laburrak direla, ezta? Eta zeren inguruan hitz egiten dute hauek? Hauek ez dute, zuzendariak ez dira Nafarrak eta filmeak ere ez daude Nafarroan kokatuta, baina interesgarria iruditzen zitzaigun filme laburrei, bi dokumental motz dira, toki ematea. Orduan, biak desberdinek lantzen dituzte, baina amankomunean daukatena da, ez dudalako spoilerrik egin nahi, baina amankomunean daukatena da momentu batean egon zen zerbait orain ja ez dagoela, eta horren inguruan hori nola oroitu, nola memoria hori nola gorde, pixkat hausnarketa hori egiten dutela, ez? Orduan, hori da, gai hori gainera ere, horrentzen bertan badaukagu hori inguruan, ez da, hori ginen badago erekin bat, zera eztabaida asko ekartzen ari dela, pixkat ikusi memoria edo gare batean izan zela eta orain ja jada ez dena, hori nola ohitu behar den edo nola hausnarketa egin behar duen horren inguruan. Orduan, basoa Mikel Landarena da, errotatiba Iratxe Fresnedarena, eta bi zuzendariak egongo dira kondestable baita gurekin, beraien filme motzak edo dokumental motzak aurkezteko, eta ondoren etortzen den jendearekin solasaldi bat edukitzeko. Iruditzen zait interesgarria ere badela, kotasuna daukaten gai horien inguruan, beste modu batzuetan hausnarketa egin izatea, ez da? Eta nolako parte hartzea espero duzu solasaldian? Egia esan, bada 3. urtea, ikus-entzunezkoei eskaintzen digula tokia urtarrila, otsaila eta martxoa hilabete hauetan, eta hurbiltzen da jendea gainera kondestablen egiten dugu, kondestable Iruñerdian dago, eta parte hartzea, adin aldetik, hori egia da, adin aldetik izaten dela, adin batetik
jende gaztea, kostatzen zaio etortzea, ez dakigu zergatik, eta hori ere bada lehen galdetu didazu erronkarena, hori bada erronka bat, jakitea gazteak erakartzeko zer den egin behar dela, baina etortzen den jende hori, naiz eta adin batetik aurrera, ez dira zarra, baina gazteak ere ez. Eta interesarekin etortzen dira eta parte hartzea ere galderak eta egiten dituzte. Eta, hori, sortzen dute, elkarrizketa sortzen da. Eta hori da bera sartzen da. Eta gazteak erakartzeko ideieren bat daukazue? Hortan ari gara. Hortan gazteak, zer da gazteak? Kontua da, hor ere berdefinizio, ez dakit nola esan ez, baina zer da gaztea, hor dago. Orduan, hori ere pixka bat kokatu behar dugu, zer den gaztea, eta zer gazteek igual badaukate bere tokia. Eta egia da ere Iruñan eskaintza geroz eta handiagoa dela, bai euskeraz eta bai gazteleraz. Orduan, ez dira, beraiek badaukate bere lekua, eta igual ez da gurea beraiek identifikatzen dutena, beraien interesen tokia ez dela. Eta bertara, ez dakite donor hurbildu daiteke, sarrera librea da, ze ordutan izango da? Izango da, arratsaldeko 7:00, kondestablen, eta printzipioz, aretoa bete arte sarrera librea da. Aretoa oso handia da, piko soleiruan dagoena, eta normalean ez da arazorik egoten. Sarrera librea da, eta zoren arte, libre. Gero solasaldia bertan egingo da baita ere? Bai, bertan egiten da proiekzioa eta solasaldia, bai. Eta zuek, Nafarroateneotik, zer da gaurko egunaz espero duzuena? Gustatuko litzaiguke jendea hurbiltzea eta solasaldia aberats bat sortzearena, ez? Gaia ere iruditzen zaigu ematen duela, gaiak ematen du, naiz eta proiektatuko diren bi filmak erabat desberdinak izan, eta alor desberdinak landu, azkenean transmititzen duten mezu hori, ez? Berdina esan, baina oso antzekoa bada, ez? Eta bada gaurkotasuna daukana, eta Iruña batez ere. Orduan, gustatuko litzaiguke solasaldi interesgarri bat sustatzearena, eta ondorioren bat edo ateratzerik badago, baina hori ja bakoitzak etxera joaterakoan buruari eraginda, orduan ateratzen ditu bere ondorioak, dena delakoak. Eta bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Oso interesgarria litzatekeela Ateneo ezagutzen ez duena Ateneora hurbiltzera, eta oso pozik egon gara azaltzeko, hori da pixka bat duguna, jendea hurbiltzea, eta ezagutzea ze interes dituen. Orduan gu irikita gaude, ekarpenak egin nahi duen guztiari entzutera eta proposatzen dizkiguten gaien inguruko jarduerak antolatzera. Orduan, bai euskeraz eta bai gaztelaniaz. Nire bokalean, nire saila euskera da, baina zientzian bada, orduan batan edo bestean, prest eta ni bezala nire adizkide guztiak ere berdin. Inez, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta gurekin konektatzeagatik eta ea zer moduz joaten diren gaurko proiekzioak. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte, agur. Agur. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.